Etñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Mila esker, ongi etorriak Marruma kulturalaken beste podcast berri batetara. Gaurkoan gurekin, Xabi, ni. Ez? Hola, esango dugu. Hola, esan duzu. Ondo. Eta joko dugu bere islada kantua. Berto. Bide bat bakarrik hartu gura dana da Armairu hortan gorde naban zana zerezan Sabi atara Xabi, ongi etorri. Asko. Pixka bat zure buru aurkezteko, batzutan taldeak eta etortzen direnean, pertsona baina gehiago daudenean jotzen musika, batak ondoko aurkezteko eskatzen diegu, baina, gaurko zure kasuan, zure burua nola aurkeztuko zenuke, edo nor da Xabi Agirre okerrez bat noga bizena? Agirre, bai. Mungiako tipo bat, ez da, simple. Musika munduan sartutan hauela sorkuntzagaz disfrutatzen doalako edo, eta jazta, zer berezi ez dago. Bai, lehen hitz egiten egon geranean, esan dezu melomano handia zerala, eta gustoko dezula musika sortzeaz aparte entzute. Bai, ni kanera, hortik etorri naz, sartu naz ni musika munduan, musika entzutetik, txiki-txikitatik hasi nintzen anai handizkoak entzuten, eta bai, super melomano. Hasiera batean metal talde gehiago entzuten aban, baina orain da super eklektikoa naz, bai. Egia esateko, metaleko musika, baude estilo ezberdin pila bat, baina bada musika oso komplexua, ez? Orduan, zabaldu dizazuke belarria beste estilo asko entzuteko. Bai, ritmo aldetik, harmonia aldetik, ez da gauza simpleak azkenean. Edo ambientala, edo bai. Ambientala daiko zabala da. Kanpotik igual ikusi alda basal jaun batzu direla abesten, baina ez dira, nik uste badauela hor eklektizismo handi bat metalean. Bai, nik uste
hori da, zuk esan ezuna. Kanpote dirudi hori australopithecus batzuk jotzen, eta aldi berean hori, oso komplexu eritzen zait. Batez ere hori heavy metala eta hola egiten duen jendeak, gero ja, death metala edo lako zerbait. Ni gehiago nintzen hori, ni, death metal eta hortik gehiago ibiltzen nintzen, bai, bueno. Hori azarata, hori azarata. Eta nik uste hori komplikatu dala, bai, bueno. Itxiko dugu hor, eskara sartuko. Bai, hori. Orduan, usteko ja metalaren orain txateraren gauza hau, zein da zuretzako zure genero metalero gogokoena edo? Zein izan da? Igual orain beste bat izan ditekelako? Ez daukot, danadarik entzun dut. Epoka baten igual entzuten aban gehiago hori, transmetala, metala teknikoagoa sana, eta gero, ibilinaz, Duma entzuten, heavy metal klasikoa, eta bai, ez dakot gustoko preferentzia bat. Bai. Eta bueno, beti erenik galdeak hasieran zure astapenei buruz edo galetzen dizut, baina hori, zuri musikaren interesa, ez dakit, Anai Arreben diskoak eta entzunda, gurasoen diskoak eta entzunda suposatzen dut, eta gero hori nondik, osea, noiz baiten pentsatu zenuen edo nik kanta sortu nahi ditut edo galako zerbait? Nik anaiagatik hartu dut gehiago musikan asuntoa, ganerako gogoan dauko nire lehenengo kontzertua, joan nahi naban lehenengo kontzertu esan zela Zutagar, mustroiak atera zagoen, eta joan ginen Bermeora ikusten, Bermeoko hartza frontoian, eta bueno, orduan disfrutatzen naban bakarrik musika entzuteaz, eta jazta, ez dakit noz, hasi nintzen, bueno, ez dakit sentitzen, edo gustatzen zazten hor gainan pasatzen ziren gauzak, musikarian asuntoan, sorkuntza bat hori, eta gutxika interes hori pizten hasi zan, eta musikari izatea baino gehiago nahi naban, soinu teknikari izan. Estudioko lana asko gustatu zait beti, eta hortik sartu nintzen gehiago. Soinu teknikari lanetan hasi nahi naban, estudioan, diskoak egin, musikariekin hartu emana izan, eta hortik etorri zazten hurbiltasuna. Eta gero apur bat inertziaz, ni hasi nintzen sortzen, eta gustua hartu notzon, edo ikusi naban hortik bebai alako zeo zer espresatzen nabala, edo soltatzen nabala, edo, eta, bueno. Bai. Hor, baduzu momenturik edo horrela lehenengo kanta sortu zen nahiko momentu bat edo? Zera gogoratzen abian? Ez da momentu espezial bat. Nik hasi nintzenean musikan, hasi nintzen mungian, herrian gainera elkarte bat sortu genuen lokal batzuk lortzeko, bertako mungia esaten danean, orain belako eta esaten da, bai mungian ezagun egin zana Pielete izan zan. Orduan Pielete entzunda eta ziginen apur bat hor, bertako gazteak eta musikero apur bat esaten, bai lokalik ez da sekula egon, eta sortu genuen kolektibo bat eukiteko lokalak. Eta dakote recuerdoa, orduko epokako nire recuerdoa da, hori, sortu genuela Polikiroldekan aurrean lokal batzuk itxizozkula udaletxeak, orduka, eta inbar genuen kalendario bat, gu joaten ginen igandetan, lauretan ensaiatzera, bai ez dako recuerdo bat abesti baten, dakot igual momentu guzti hori, baseran joaten ginen igandean, lortu genuen herriko jaietan jotzea, zara, mungiako jaiak epoka baten daiko fuerteak edo onak esan ziren, eta handiak, jente asko joaten zen, eta talde oso potenteak etorten ziren. Lortu genuen aljotzea, gero mungiko beste lokal baten jo genuen. Abestia baino gehiago dakot epoka hori. Lagunekaz musika egitean epoka. Gainera hori, lagunekaz esan dezuna, hori azkenean taldean sortzearena, hori, esplikatuko dugu zobeto nahi batzu, baina ni ditzen da zure proiektua. Talde izaera ere izan duen proiektua da, Bandcampean bilatzen badezue nitaldea.bandcamp.com da elbidea, dago diskografia guztia edo. Eta, hasieran zuzinen, gero talde bihurtu zen, eta orain berriro zuzade bakarrik. Nola eta izan da bilakaera hori edo? Bueno, proiektu hasi zanean, ni bakarrik hasi nintzen, eta zelan esan, momentu txar baten islada esan zan,
baina inoz ez naz sentidu bakarlari moduan. Abesteak sortzea eta beti gustatu zait, beti talde edo kolektibo baten moduan ulertu dute sorkuntza baino gehiago musika egitea du. Eta, basieran, beste barik, jendeagaz geratzea komplikatua da, eta enuen lortzen geratzea. Gero, epoka baten alako talde bilakaera bat izan zuen, eta ni kuartet deitzen ginen ganera, lau kide izatera ere pasatu izan gara, gitarra bi, bateria bat bombo barik, eta klarinete bat. Eta orain bakarrik egotea da, barriz bai, hasierako rollo bardina. Oso komplikatua jendean kalendarioak eta konpaginatzea, eta aurrera jarraitu nahi badozu, nahi banaban, ez naban beste aukerarik ikusten. Baina dana nik bai sentitzen dut, momenturo ni ez dala bakarlaria. Diskoetan jendeak parte hartzen dau, diskoetan jendeak parte hartzen nahi dut, bai sinesten dutelako, hartu eman horretan gauza asko sortzen direla, eta gauza berezi asko sortzen direla, zuk bakarrik egiten baduzu, zuakuzun idea prekonzebido horretatik horregaz, ez dakit, aberasten dauela. Orduan, bai alegintzen igual zuzenekoetan eta komplikatua da, bai diskoetan eta denbora gehiago eramaten dut txulez disko bat eiteak, bai alegintzen jendari aprobetz zirikatzen eta lagundu hemen, eta ez da izer, da, Gustatzen zaizuna parte hartzea, zure proiektuan jendeak. Gehien bat horrek, sineste dotelako aberasten dauela abestia. Beste leku batera joaten da, ez dakit nora, baina aberasten dugu. Eta abestia iristen da leku batzutara, ni bakarrik egongo banintzen nintzela sekula iritsiko. Eta hor, lagunak eta parte hartzeutenean, musika aldatzen uzten didezu? Bai. Baina hitzekin, nola dira zure hitzak? En plan rollo... Aldatu izute inoiz esaldiren bat edo? Ez hitzetan ez dira sartzen. Hori da. Ez hitzetan ez dira sartzen. Musika da, normalan musikan bakarrik hartze dute parte. Baina ez talako proposamenik, Igual egongo esan, hitzetan sartuko bazien, eta hitzak aberazten badau esan nahi dodana, zabalik nau. Niri gogorrago egingo zitzaidan hitzen bat aldatzea, akordelen bat aldatzea baino. Hori da zaila izan behar da. Baina, besterik gabe, nola sortzen dituzu kantak, eta hori, bakazu metodoren bat hola... Ez dakot metodo espezialik, gitarra hartu, ni gitarra sortzen dut, naz autodidakta total, eta gitarra, akustiko gaz normalean, gitarra hartu, sofan, sukaldean, edo danadarako lekun, hasten askotzen, eta agertzen dire gauzak, eta derrepende mobilagaz grabatzen dut, eta, hor usten dut. Beste egun baten barriz bitzultzen azora, eta jolasten azten az riffekin, eta akordekin, ni norman bastante arpegioak eta ibiltzen az. Arpegiatzen ibiltzen az, buruan igual derrepende melodia bat etortzen bazte, alegintzen az, trastetan topatzen. Baina bastante simple, Eta gero bai badau evoluzio punto bat, serio azten azenan estudioan grabatzen, hor bai itzen dire moldatu, postproduzio apur bat, igual gitarra esan dana teklau bihurtzen da, edo gane ez dakot bihurrik denbora askotan gauza bat era batera egiten ibili banaz aldatzea, bardin dozte. Guai badau eta momentu horretan hori abesti bat, azkeneko diskan adibidez abesti bat hau, gitarra akustika eta hotxaga segun zala pilo bat denbora, eta diskan uste dut akustikarik ez dauela, eta bihurtu dela apur bat elektronika rollo bat. Eta behin grabatu dezula kanta hori bukatutzat ematen dezu, edo jarraitu dezake aldatzen kanta horrek? Aldatzen jarraitzen da, ze gero nik daukoten pega handi bat da, gero ez dutela orain arte ez dut sekula lortu talde bat sortzea, eta diskoa berez igual representatzea. Orduan, akustikarekin bakarrik noanean, abestia aldatu behar dut. Eta momentura egiten dut apur bat akopla. Gero bai,
zuzenekoak eukiteko apur bat koherentzio bat. Eta orduan ez dago horrek aldatzeko. Letrak igual ez, baina musikak eta bai, segur aldatzen dira. Orain entzun da abestia diskoan sinteak ez da, orduan... Mine egota, Bai, Susana más folk. Vale, nahi badezu zure lehen epeko kanta batekin jarraituko dugu. Vale. Izarrak bi kanta horietako bigarrenarekin, ez da? Bai. Txarrenak zeuke mustazuz denboran gauza eida zineztu ezinik nabi gauzako betuko diren
Bikaina, osea, hau da zure lehenengo, ni lehekin sortu zen ditu lehenengo kanetako bat, ez izango da? Bai, ze. Beti jo dezu hain baju? Edo gero eta bajuago jotzen dezu, o nola dijoa asuntoa? Nik uste dut orain bajua jotzen dut. Ez hori zara, no? Garaian igual indar gehiagorekin eta... Bai. Nik uste dut oin, topadu dara nire puntua, sentitzen dudana transmititzen dutela guai. Bai. Eta ez dakit jendari gusta edo ez gusta egiten dutena, horrek ez dita zola. Baina, iristen dela badakit. Bai. Era batera edo bestera. Igual trance punto bat sortzen dut, eta gero jendea bere rolloan sartzen da, eta ez dauka zerikusirik nik esan dutena eta nik egin dutena, baina bai sentitzen dut iristen dela. Orduan gustora nau eta bai jotzen dut bajuago. Bai, gore hola gabiltza, osea, beti dago tentazioa altuago jotzeko, azkarrago jotzeko, baina gu azken aldean gaude, gero eta bajuago, gero eta polikiago, Bai. eta gizateko atentzioa jartze aldera ere publikoarekin, claro, merezin gasitze egiten. Osea, onberzea, kontzertuan gehiago, claro. Eta entzute analizateko. Bai. Altu gongo baliz dena, pues, deskonektatuko denuke asko zerrezago. Bai, ganean nik, hau bai esan da hasieratik, bai, on ja gehiago enfokatze dut horretan, nota kantidade haue kontrolaten dut. Zenbat nota jo, mitzate oso garrantzitsua da. Askotan ezer eskotzea garrantzitsuagoa da, eta danak hartzen dugu indar gehiago. Adibidez, orain letrak indar gehiago hartu dute, isiltasuna oraindik estremoa badalako. Lehen begon zan isiltasuna, bai orain, ni besentitzen dut, batzutan igual hasta forzatzen dut apur bat isiltasun hori, bueno, edo eskatzen doztelako, ez dakiz egaitik, bai. Nik uste, limite fisiko bat ere badagoela. Bai, arnazen asuntua. Igual bajuago ez, osea, ja nik uste iritsi gala limite. Bai. Baina, ondo ulertzen da, osea, mendikan gaudenek ez dugu amplifikatuta entzuten zure soinua, eta belarriak badaukagu kapazitatea entzuteko hain baju ere, osea, oso arraroa da, gauza bat hain baju entzutea, ez, kontzertu bat, oso polita, aldi berean. Eta bai, lortzen, ni pixkanekatu nago, logura hori sartzen zait, baina zentzurik onenean, osea, barruan, zaude kantaren barruan. Bikain, zegatik ni izena? Bauka historiaren matorrek? Bueno, historia nik bakarkako proiektua hasi nagoenean, edo ikusi nagoenean zehoz ere agertzen hasi zala, argi naukana zan, enuela inoz jarriko Xabi Agirre. Zait gustatzen norberaren izena agertzen diran diskoak. Ni agertu barbana esor. Beste pertsona batzutan, bai, bueno, como ez dotat igual hainbesteko garrantzi moten, baina. Nien nintzen ikusten nire disko bat Xabi Agirre izenean. Tordun, hor hasi nintzen apur bat, bilaketa baten, aberse izen ipinikot, eta ni agertu zen, eta justo momentua bizitzen ibili nintzen momentua kontuan hartuta eta ikusi naban representazio totala zala nire barneko sentimenduak eta esaldi baten oso ondo islatzen zidera. Esaldi baten... Edo hitz baten, barkatu, fallo. Eta gustazazten asko, esatu, hostia, eska, guai da, osea, nigaz dan esaten dau. Gainera, hor bai egon zan bebai, justo nire aurreko proiektuetan inglesez abesten, nire nintzen abeslaria, bai inglesez abesten genuen, eta beti eukidoten nahi bat edo, euskeraz abesteko nahi eukidot, transmisioan asuntoa gaitik. Igual ni bai banatore musika inglesez entzuten zen epoka batetik, eta guk pentsaten genuen inglesez abesten bagenuen, esango ginera la hostia, iritsiko ginera super urrun, eta gero konturatzen zara urrunago iritsa zala aurrekoak entzuten bazaitu. Eta zelan entzuten zaitu, ondo transmititzen eta zure hizkuntzan, ez? Eta orduan nigaz bebai euskerara joan nahi naban, eta ez euskera, edozein euskerara, ni benetan sentitzen nintzen euskera batera, hau da, bizkaieraz. Gatik aipatu dugu, zegatik ez neu. Hori da, Alemanean basagoelako talde bat. Oso famatua gainera. Eta galdera ere, ni ordez izaziteke nik.
Ja, kolektibo, bueno... kolektibo... Horia zure rolloa da, bai. Esanet, igual, aktiboagoa da. Ni da barrura begirako gauza, eta nik ja ekintza bada hor. Orduan barrurako begira, esan gehiago ekintza baino. Izango da. Ez da oso polita. Eta hori, ni taldea, gero izan zen, eta zenbat disko edo kaleratu dituzu lagunekin eta lagunik gabe? 3 referentzia atara otaz, 2 EP eta azken hau disko moduan ja ikusten. 33 minutu, ikusi lehen. 33 minutu, bueno, ordu erditik pasatzen mazara ja disko onartzen da, orain ja 20 minutu bat diskoa esaten da bea, así que... Gaur engo atentzioa dia 30 segundu, orain asko gehiago. Eta gane, lehenengo EPA, ez da, 6 minutu edo zen bada, bi abesti bakarri daukoz, lehenengo EPA bai esan apur bat, atara nahi naban azkar, grabanaban arratsalde baten, mikro bigaz apelo, eta zan, bulkada bat abesti horiek atelatzeko. Bigarrena 5 abestigaz, nikaren, apura komplikatu nintzen, baina, EPA zan honin, así que, Nik esango nuke, kanpotik ikusita, komplikatuko zinela asko. Kantak sortzerako orduan, grabatzerakoan 0, eta gero nahasterako orduan gehiago. Holako zerbait. Askotan ez orain bideo promozional hori egin zenunean, mikro batekin grabatu zenun, egon zinen tomo batzuk egiten, baina gustatzen zaizu momentuko soinu hori jasotzea, ez? Edo pixkan mantentzea du. Ez que hori orain da gehiago gustot. Hasieratik ideia hori horregon da, minimalismoan ideia, gutxi gaz asko egitea, baina ez dakitzegaitik azkenean, komplikatzen ditzen, eta jazta, estudiora heltzen ditzen, nahazketan baino gehiago grabaketan be bai, igual kapak eta kapak egiten hasten zinen, eta pentsatzen zenduen behar zendura beste kapa bat, eta, betetzen ziren pistak. Baina azkenengo epoka honetan, eta nik uste kontzertu ematen ari naizen kontzertu akustiko eta hurbil honek lagundu dozteala ikusten benetan naukan ideia hori eraman aldotela aurrera. Eta orain bai banau, zuk esan dozun mikro bat, bakar bategaz, distantzia batera, gitxigaz, momentu hartzean asuntoa, airea hartzea, interpretazioa garrantzia handia eukitea, isiltasunak, nota batek eta ez bik, eta bai hortik joan nahi dut, komodo nahuelako, ikuste doteles transmititzen dotela, iristen dela, gustora nahu eta gustot hortik joango nazela. Bai, hori da, gitarrak ere 6 soka ditu, eta askotan ere ez dira zertan dena jodeak. Ni ganean az virtuosoa, dakitena esplotatzen, aliketa gehien esplotatzen alegintzen az, baina ez daukat interes bat virtuosa esatean, eta... Bakoitza bere jotzeko modua dauka, hori hola da, ez da hobeto ez azkarrago, ez gehiago, ez baizik eta zurea egitea, eta hori. Gitarra zegatik erosotasuna handia dakazu instrumentu honekin, diskoan sartu dituzu... Horrekin hasi nintzelako, ni gitarra hasi nintzen, gitarra gustatu zait beti, eta sin más, horrekin hasi nintzen sortzen, eta nik uste ezer espezialik ez da batzean. Gero estudioak, errestasunak emoten dut, teklauak sartzeko eta jolasten joateko, baina berez gitarragaz gustora nau, gitarra daukon sonoridadeagaz eta... Eta gitarra akustikoa, baituzu ere gitarra klasikoa eta elektrikoa eta horrela? Klasikoa ez elektrikoa, lehen elektrikoa jotzen naban. Gero akustikoa pasatu nintzen, eta ez dakit, akustikoa dauko gozotasun bat, elektrikoagaz bilatu behar duzula. Ni nahiago klasikoa, Zu klasikoa. Gozotasuna... Nailon. Asko jode akustikoarekin, baina... Nik gitarra akustikoagaz beba daukoten nire gauzatxoak, Puagaz jotzen baduzu ez zait gustatzen soinua, orduan eskuak asko behar dut, arpegiatzen dut asko, gozotasun hori arpegioekaz, baina atzamarrakaz lortzen dalako, puagaz ez, hor apurat berezia bebana, zebadakit, gitarra akustiko ilunak gustatzen zaizkita ez, brillanteak edo. Eta badakazu horrela gitarra hartzerakoan lehenengo jotzen dezun akorde bat edo? Pregunta frikita. Gitarra jole guzti galetzen diet.
mi izango da. Mi menor edo mayor. Mi menor, urbilen dagoen nota dalako. Eta mi menor dala dakit, bueno, orduan ikasi nabalako, hartzen bat zubitarra, ja mi menor ateratzen zaizu ja. Bai, hori da, ateratzen da. Bi behatz bakarri, bi nota, ondo. Ez zaizu, venga, atera dira, akordez berdinak, Bai. Bale, bikain, eta... Gero, galeratxo da bat, musikari, zela, jotzen ari zeanean, ari zea pentsatzen zerbaitetan edo zaizkizu ideiak, burura, hau da, sentimenduak edo zaude guztiz enfokatua jotzen ari zeran gauza horretan eta zer dator orain eta olako gauzak. Enfokatua bai. Eskanera formatu honek superkonzentrata egotea behartzen zaitzu. Bai. Bueno, ez duzu kagadatxurik egin nahi. Orduan zauz pentsatzen ia ondo urtengo dan, ze horbe ez dau kontrola, baina ez, abestian sartzen naz eta alik eta ondoen transmititzen alegintzen naiz. Ni gustora banau, badakidalako helduko dala. Orduan ez, baina normalean ez nau. Gero abestiak 20.000 aldiz jodozunean hasieran dau eukizun sarma hori galtzen du. Zugan, bestekan ez da bezu. Ez da pilota automatikoa, baina apur bat zauz hor, konzentrazioan, baina... Jo, eskeni, gozatze pila dea pilota automatikoan sartzen aizenean. Osea, ez dakizunean zera izan egiten, aktiboki baizik eta ari zara jotzen. Hori lortzean etzako da, bai, mazda dia pentsatzen, nahin zein behar deta, ganera, azten basa pentsatzen normalean, lehenengo akatsa hori da, pentsatzen astea. Bai. Eta gero etorriko dira urrengoak. Eskatzeko kontzertatu kinun eta oso gaizki pasatzen. Bueno, ni bideo bat ikustiot eta guai egonda. Bai, baina nire milisegunduak izan sufritzen. Imagínate. Baina ongi oso gustora. Eta hori, bai, zure beste instrumentua ahotsa da. Ahotsarekin zen moduz? Ondo. Bueno, a ver, nik badakit daukatela registro bat mugar nahuela denpora guztian. Finazioa eta desafinazioa muga horretan nau, eta ez daukatala potentzia askorik hautzea. Baina nik uste dut hori nire marka dala. Eta lehen esan dute modun, orain nik uste dut aurkitu nazela gehiago eta berezitasun horrek hartzen dut nire alde. Eta ondo ikusten da. Eskanera letrak ere nik uste dut ni sentitzen fin hau, idazten eta transmititzen bebai, orduan nik uskanea ez dut uste esan barzanik munduko abeslaririk onena transmititzeko. Eta adibide pilo bat dauz. Mundu guztiak esaten dauena beti da, Bob Dylanena hautsa. Betu no arte heldu dan. Hauts horrekin. Orduan, oin gustora nau. Batzutan sufritzen dut, nire tonua eta bilatu hortelako, eta konzentrazioan asunto hori oso garantzitsua da horretarako. Askotan kontzertuetan hasten zara da, eta de repente, ostia, tono bat gora ubasoa, galdu zara. Orduan, gustora. Eta gustatzen zaizu efektuak eta sartzea hotxean reverberazioa eta horrela afinazioan laguntzeko, edo nahiago ez ukenduta? Ez, hori gainera gerota gehiago, nik uste dut akatsak nire alde hartzen dutela. Desafinea badau, zeo segaitik esango da, eta jazta, diskoan pilo bat desafine dauz, eta pilo bat akatz dauz. Baina hori zuzendu dezakezu. Baina enuen zuzendu nahi, eta nik uste dut hor badagolako bizi bat, besteak ez daukona. Eta tendentzia bat dau gainera orain, bestera. Mundu guztia gara super robotak, mundu guztia gara super abeslari honak, eta gero zuzenera ikusten zoazenean, dinosu, honek ezaben ondo abesten ala. Bueno, gero beste rolloa da modak, autotunearen moda, eta hori herramienta bezala ikusten dut, eze afinazio moduan, baina lehen esan dute moduan kolektiboa eta jendeaga lan egiteak abestiari aportatzen dutxola, abestiak falloak egiteak abestiari asko emoten dutxo. Eta seguramente eskara konturatuko, baina 1000 aldiz entzun dugun diska eta abesti super famosoak fallos bete da dau. Led Zeppelinen ejemploa da super claro, bateria, John Mohan
super bateria. Bojan, ez doa aklaketa ni para leche. Baina doaz taldean. Orduan, nitzatori falloak eta aurrera horrekin. Eta gero eta gehiago, onia, como... Badago ere, grabatzera zoazenean, horrelako sensazio bat hori harri batean taiatu behar zula, irarri behar dezula, eta hor geratuko dela betirako, eta ondo uste, perfecto uste nahi bat badago. Baina aldi berean hori ez da errealidadea. Errealidadea nolakoa den argazki hori ateratzea, osea, azkenan falloak ere hor daude, eta falloak ere, errepikatzen baituzu ez dira falloa, Claro. Osea, claro. Kanta Ja. esentxa begaldu aldaganera. Hori da. Abestea aldatzen doa, eta ja derrepente hasieran euki dauen zeo zer, ja galdu dau, barneratu dozulako dana. Eta zauzelako piloto automatikoa de perfekzionismo. Eta ez hauz transmititzen, orduan. Nahi batzu bidean jarraituko dugu urrengo kantuarekin. Bidean da inoiz agurtu behar ez doda ahaztu bez ta ezagutu beharrak dira zengaituela aurrerantz
Baina oso gustora nau. Oso zaila da, zure kantetan noiz txalo egin jakitea, ze igual kanta erdian txilunero dago, eta publikoan nahi du txalo egin, baina ez du, baina oso erreza izan daldi berean jakitean noiz bukatzen den kanta. Ez dakit, bada zerbait. Kontzertuetan batzutan abizaten dut. Lasai, konturatuko esari noiz bukatu duten, burua altxako dut, edo esango dut zuet edo, baina... Jarrako ez du irratian bezala bombilla bat edo la. Orain, azkeneko diskoari buruz hitz egingo dugu orain pixka bat, orain aipatu den dosierra laburtu alba diguzu pixka bat, ez dakit, esango diguzu ze egin dezun. Akordoan gaude zentzilik deitzen da, azken diskoa, eta segurazki diskorik komplikatuena izan da. Luzeena ere? Luzeena ere, disko izena, horra gaite dugu besta epeak. Bueno, merezi zaben diskoan izena. Gauza esan, aurreko EPA lortu naban, lehen esan duten moduan, rollo kolektiboan lan eitea, talde moduan ibili izan ni, eta inertzia hori nahi naban, inertzia horrekin jarraitu nahi naban, disko barriko abestiekin. Baina... Bueno, oso komplikatu hain zitzaidan, lokaleko lan egitea eurekaz. Kentegaz geratzea, gero eta zailagoa da. Eta ni alegindu arren, iritsi zan punto bat, esaten zidaten azan, bidali e-mailez, egingo dut lan nik etxean, eta bidaliko dizut bueltan. Eta justo nik orain txekin dugun kontrako pentsamentua da. Nik lokaleko hartu emanean sortzen diren gauza hoietan ipintzen dut indar gehiago, ez bakarren nire ideian, eurek egite duten ekarpenean, jartzen dut indar asko, eta baita falloan, ni banekin hor gauza asko sortuko ziela. Eta orduan horren ondorioz, diska apurat hilda geratu zan. Frustratu nintzen, nabalako lortzen jendeagaz horrela lan egitea. Eta denbora aurrera joan ala, momentu baten ez dakiz segaitik grabatu nituen akustika eta ahotsak abesti batzuenak, eta apurat remonta zuen diskoak. Eta erabaki nuen, azkenengo disko izango bada, joango nasa full, eta egingo dut nahi dodan diskoa, eta bardin dozte espaden txuten, eta azkena badot. Orduan, hor sartu zen apurat rollo eklektikoago, eklektizismo hori, zen ikustot disko edo referentzia guztetatik eklektikoena dara. Bai soinuan, sarataren kontzeptua bezartzen da, orkestaren kontzeptua, orduan... Perlada total, bai. Eta, esan aurrera, eta gehienan nik egin duten arren, lortu naban lagun bategaz, Damian Peñagaz, hartu eman izatea, eta berak orkestazioan soinuak eta orkestan idea, zebera musikoa da, laguntzea horretan, eta piano batzuk sartu zituen. Eta urten zan, eta sorprendentemente gehien gustadan, jente urbilan eta gustoken daukien diskoa da hau. Oso polita. Orduan hori zelan leku txar batetik, eta zuk uste duzunean proiektua amaitu dala, jazta, honekin bukatu da ni, de repente jarraipen bat suertatu da. Diskoa hemen daukazu, Azala nork egin du, bakizu? Azala argazki bat da. Argazki bat. Baina esan nahi dutena argazki bat... Gaizketeratako argazki bat? Ez, naita horrela egindako argazkia da. Efekto analogiko bat da. Hori da, berak esan dut hori da. Eta naita topata dau. Oso polita da. Mariok lagun batek egin zuen argazkia, berakasek eratu nintzen egun baten, egin du sesio bat, eta nik leku baten egin nahi nagoan sesio bat, ingurua eta gustatzen zitzaidalako, eta azkenean, formarik tontoenean, esposizio luze bat egin zuen, eta nik geratu nintzen como, hostia, zenbateko esposizioa dau? Eta 15 segundu edo 40 segundu. Argazki luzea, Eta gainera, trukoa da,
ni 40 segundu horietan, efektu hori eukitzeko aurpegian, horrela, egon nintzela. Gorputza geldi eta burua lan, orduan hor... Argazki oso polita, baina momentu oso ridikuloa igual, ez? Seguramente, making of esango. Baina justo hor, bitu zer suertadan, nire mugimendua lainoarekin batzen da, orduan pentsaleike lainoa dala, zer, eta justo izenagaz, akorduaren kontzeptuagaz, eta oso antolatzen. Akordua, Akorduan gaude zintzilik kontzeptua edo dator apur bat, esan kontagoten frustrazio honetatik. Nik uste dute, nik bizi izan dut hori, edo zeineri zabaltzen den kontzeptua. Bizi garala soziedade baten, ez garala orainean zentratzen, eta dako guzpillo bat maleta, akorduan, dakar guzen maletak, eta pisatzen dozkun maletak, eta gero etorriko danan pentsamenduan gauz. Orduan, horrek sortzen dozkun ansiedade eta egonezin handien inguruan doa diskoa, izenburu horti dator, akorduan gaude zintzilik. Hor gaudela, ez? Beti gauzetan pentsatzen, eta inoiz ez gauzela zentrata egon behar garan momentuan, ez? Eta seguramente horreko onura gehiago egingo zozkun, besteak baino. Zure musika hortarako zentratzeko, hola zuzenean ikusita, lehen aipatu dugun bezala oso egokia da bai. Eta, bueno, kanta guzti edokate bakoitza berezitasuna, badukate hola denek gauza eman komun bat? Zure hautsa zaparte edo gitarra guztietan ez dago adibidez? Bai, ez... Tematika esango da, igual letrak batzen dut igual abestia. Ze gainera, bai esan diate, eta hori apur bat nik ere bilatu dut, aurrekoa, ere bai, honetan naita egin dut, hasieran play eman, eta abestiak 7 izan arren, abesti bat bakarra danaren antza dauko. Bai, Bandcampean daude 7 kantak, eta aparte dago beste fitxategi bat, dena jarraian entzun alizateko 33 minutu horiek. Claro, horregatik dakizu, 33 direla. Claro, lehen entzun dugu, eta baina nik entzun daukatere, dializanidan. Azkenengo abestirin naita sartu nuen, zen nik diska horrela entzuten dudalako. Claro, nik ere, bai. Eta Bandcampek eta normalean leku askotan hor minisegundo bateko transizio horretan isiltasun sortzen dalez, enaban hori gertatzerik nahi, eta erabekin aban, nik horrela egin dut diskoa, horrela ikusten dut, horrela nahi dut, aukera ematen dut, horrela entzuteko. Bai. Eta horrek ahotsak eta letrak guztot egiten da bela apur bat dana kontzeptu guztia batu. Eta orain zabiltza jiran? Super gira. Hau, aipatuko ditugune badezu datuzen kontzertuak, batez ere dago jendeantzako, ez dugu aterako podcast hau. Oain urrian gaude, urrian bukaeran, eta abendurako aterako da, makoki. Ez dut uste. Saiatuko gara. Irtetzen delako podcasta, kontzertuak eman da gongo dira. Bueno, espero ezagun eman da gongo dira izatea. Baina bai... Estan da pura presinua sartzeko, ja, azkarra bat. Ez, nahi bat ez aipatu edo zure bakarkako turra, a ber? Bakarkako turra, izan zik, bai. Datorren azaroak 15 uste dut dala, larun bata, Donostin jotzen dut barriz, Sakana galerian, egian dagoela, gero, ez dakit hogeita abian edo Arantzasun jotzen dut, oinatin, handa ostatu baten, Goiko Benta ostatuan, gainera ilusio berezia egiten duzte, nitzate Arantzasuko arkitektura eta rollo hori asko gustatzen aztelako. Eta hurrengo abenduak 6 Elizondon, Txokoton, hiru aukera dauz ni zuzenean ikusteko. Eta aurrerago pentsatzen idea bada, agertzen, kontzertuak agertzen badire, formatu honetan jarraitza. Gaina formatua bebai, moldatu dut apur bat, erresa izateko nitzat, eta kontzertuak kontzertua antolatzen daben jendean txat. Leku batzutan mikroak asnoa eta amplifikata doa, baina
orain hilabete batzuk saran jo nuen mikrogabe, eta akustikak laguntzen badu, zer berezia sortzen da. Gaurko antzeko asunto bat izan zen sakana ez, Sarakoa. Eta orduan hor egon da apur bat, hori, ez da alderik, dana da superkomplikatu, nik arrestuko gitarra hautsa, hori da. apelo, orduan aukera moten bada, idea da jarraitzea turro horretan. Diskoa igual komplexu egigatu zaizu. Bueno, nola... diskoa gauza bat da, eta zuzenak abeste bat, nik horrela ulertze dut, abestiak, ez da zetan representa behar realistamente diskoa. Diskoaz ari gerala, zozketa txiki bat egingo dugu orain, eta tokatzen zaionak galdera bat egin beharko du, bai edo bai. Nik eratu behar dut. Edozein galdera balio du. Nik esan behar dut? Vale. Berrogeita bat. Vale, itxoi. Berrogeita bat, bikain. Erango izut mikrofonoa. Lehenik eta behin, eskarrik asko, ez nekien hau ekitaldi hauek egiten zirala, eta, musika berria deskubritzea beti ongi dago. Hasieran komentatu duzu, zu txikitan edo, entzuten zenula musika heavy, eta ni proiektuan edo Xabilkin badago heavy hori, zera aterako da? Vale. Heavy, depende zelan ulertzen duzun heavya. Nitzat azkenengo dizkan adibidez, gogortasuna badago. Sarata esan dudanean eta kontzeptu horrek nik uste dut indarra handia duela dizkan, eta abesti batzutan niretzat heavyak dira. Baina bai testuan eta bai soinuan. Heavya ulertzen badugu soinuan alorretik heavy metalak islatzen daben soinuan, hori ez da egongo sekul, ez dut uste horra bueltatuko nazelik. Entzule moduan disfrutatzen dut, baina nire proiektuan ez dut ikusten. Justo kontrakoa ganera. Gogortasun hori edo ez dakit, indar hori bestera batera, isiltasunarekin igual nik uste dut gehiago lortzen du dala. Nik uste dut askotan beha, isiltasuna gogorragoa dala distorsioko gitarra bat baino, baina... Eskerri asko. Zui. Komentatu duzu datorren hilabetean daukazula egian. Ez dizut ulertu nun. Sakana galeria da. Egiako aldatze igoten hasi orduko. Bai, luzea dalez, apurbet espezifikateko. Eskumatara dago hor. Sartuta, hor dagoen kale txikitsu baten hor dagoen. Zerena? Parke frentien. Justo, bai, onduen. Ez, usta, azaroak 15 esan leike? Ez dakit, hori Instagramen. Azaroak 15. Azaroak 15. Sakana galerian. Bikain, bukatzeko, aipatzeko dakagu, 8 urte dara matzago egiten podcast hau. Baina, enteratu nahi badezue noiz egiten diren eta hori, oberena da guk Telegram talde badaukagu. Guk Telegram talde badaukagu eta hor igotzen ditugu podcastak, liburu aurkezpena balima daude, edo gaurko abezelago kontzertuak, edo hemen egiten diren gauzak. Eta Telegramaren izena, okeraz banago, Marruma Kulturalak bilatzen dezue Telegramen, eta dago batzeko, eta gero ere marrumakulturala.eus webgunea daukagu, dena pixka bat hor bilduta, eta hor daude entzuteko orain arteko podcast guztiak, edo ikusteko ere azkeneko urteetan grabatzen ditugulako,
bideoan ere. Eta gero, bezakit, Instagram eta gauzaiek ere, pues, gabe. Baina, bueno. Bai. Eta hori, kontaktuan nahi badu nobete jarri, esan du Makokik jotzeko nahi baduzu ez idazteko, baina, bueno, ez bada, edo zer gauza, marromakulturalak@gmail.com. Eta hoxe, zu sareekin eta hori, ze? Zer eman daukazu? Erabiltzen dotaz, bai, ez da besterik, oin ganera, gehien Instagram eta Bandcamp. Instagramen bidez apur bate publia eta egiteko eta jendeak jakiteko non jotzen duzun, disko atera dozula, eta bueno, gauzatan zabizala. Eta Bandcamp erabiltzen dut, entzuteko jendeak nire musika entzun nahi badago hor dako gratis, entzuteko, eta nahi badago lagundu diskoa erosten, fisikoa maite dauelako, aukera dau hortik erosteko. YouTubeen me gustot badagoela sartu nabala diskoa, bai, bueno, gehien bat Bandcamp eta Instagram. Eta, bueno, esto alimentatzen dut Instagram pizka bat, baina ena zenplan friki bat, kanea ez dakidalako. Gero hor teoriak da, ez dakiz hor dutan jartzen baduzu heltzen dela gehiago, ez dakiz zer, ez dakiz. Hor sartzen bazea, erotuko zea. Gero eta gitxiago ganera, haitu dutena da, kontzertuan, 2 egun geratzen direnan kontzerturako azten hasi apur bat publia egiten, eta gero apur bat izildu, bai. Bueno, honekin, aurrera begirakoa ere galetu nahiko nizuke, Aze pentsatzen zu, baina, igual oraindik oso goiz da aurrengo disko bati buruz hitz egiteko edo, baina, orain kontzertua jotzera, eta zerbait gehiago badaukazu horrela burutan. Bueno, abestiak badaukotaz. Eta aurrengo disko bat badaukot, pentsata bai, ez tota agobia nahi, jakinda nondik natorren. Orduan, bueno, ikusiku. Segurazki urtengo da, ze beti gauzak txarto joan arren bukatu ditut. Diskoa, momentu baten hilik egon zan diskoa irten da. Eta, bueno, ez dakit nora joango dan, baina formatu honekin komodo nau. Minimalismo, isiltasuna, ambiente apur bat, eta iguale instrumento gutxirekin jolastu nahiko nuke urrengo diskoan, bai egun ikusiko dugu. Ez da eperik, ez da intentzio, abestiak badauz. Ez dakit. Bada zerbait, importantena, Vale, zure bigarren epeko kanta batekin bukatuko dugu. Bueno, mila esker zuei etortzeagatik. Espero dut oso ondo pasatu izana. Eta ezakit, edozein gauza ere komentatzeko balen daukazu esan nahizun zerbait edo, zurea daitza eta nahizunean bakarrik jo. Ez dako desaterik. Bueno, eskerrik asko etortearren eta gure arte. Está etorri.
zer egin. Olako egoeran sekulena zego ego Kultura